Aurten, abuztuaren amaierara arte, urtearen 8 hilabete hauetan, 23 langile hil dira Euskadin lan istripuetan. 23 langile hauetatik erdia subkontratatutako enpresetan egiten zuten lan. Comisiones Obreras sindikatutik beti salatu dugu subkontratazioa lan istripuen zergati bat zela, eta zoritxarrez errealitateak arrazoia ematen digu, ezta? Azpikontratatutako enpresa batean egiten baduzu lan, beste enpresa nagusi bati zerbitzu bat ematen diona, lan arriskuen kudeaketa bat egon behar dela, eta hortik prebentzio neurriak atera behar dira lan istripurik ez egoteko. Prebentzio neurri horiek ezartzeko, enpresa nagusiaren eta subkontratatutako enpresaren artean koordinazio bat egon behar da, eta hau, gertatzen ez bada, jar zaitez harremanetan Comisiones Obreras sindikatuarekin, behar bada, lan ikuskaritzaren aurrean, salaketaren bat aurrera eraman behar izango dugulako.